historia kontatzea ez da erraza izaten, ez delako inoiz gelditzen, une oro gertatzen ari delako. Nolabait, orain gertatzen ari denak, hartzen diren erabakiek, jada gordetzen dituzte aurrerako aukerak. Horregatik, onaino nola iritsi garen azaltzen saiatzea erraza ez bada, hemendik aurrerako bide berriak azaltzea ez da errazagoa. Badakiguna zera da, orain arte egindakoek ekarri gaituztela ona, ordukoetan garatu zirela oraingorako aukerak, eta berdin gertatuko dela gero ere. Ikasle antolakunde sozialistaren kongresu amaieraren eta izen berriaren testuinguruan, IASeko 3 militante bildu ditugu beraien burutazioak eta hausnarketak parteka ditzaten. Beñat Astiz, Izar Arrieta eta Jon Arrondo. Guztiek partekatzen dute militantzia eta ziurtasuna. Gaur borrokatu behar dela, bihar ere borrokak iraun dezan. Borrokak iraun dezan, ikasle antolakunde baten historia. 3. kapitulua. Bide berriak borrokarentzat. Pasaden azaroaren 29an, 8. kongresuari amaiera eman zion ikasle antolakundeak. Zein izan da kongresu osteko giroa? Azaroaren 29an 500 militante eta 200 militante hoi Iruñerrian batu ginen ikasle antolakundaren 8. kongresuari itxiera emateko, eta kongresu honek zerbaitetarako balio izan badu, haustura garaia bizi etzuen belaunaldi berri batek alde batetik errealitatearen gaineko, hezkuntzaren gaineko eta errealitatearen gaineko analisi sakonago bat egiteko, eta bide horri sozialista iraultzaile bat edo tesi sozialistak bere egiteko balio izan du. Eta horretaz gain, alor politiko horretan baino ere uste dut nabaritu dela nola kongresu prozesuak balio izan duen berresteko orain arte geneukan bidean, eta nola berreste horrekin belaunaldi berriok indar berrituta atera garen, eta oso motivatuta gauden benetan sinesten dugulako edo hala behintzat erabaki dugulako kongresu prozesu honetan bide egokian gabiltzala, eta horri eutxita aurrera begira lan egiteko gogoz gaudela orain. Belaunaldi berrientzat nire ustez izen hilabete batzuk oso intensuek formakuntzei dagokionez, ordu asko bota diskoulako honi, hori Beñatek esan duen bezala, bai nazionalki, baita saio lokalan bitartez ere, eta esan bezala hori da IASeko militante gazteenen lehenengo aldi olako zerbait bizi debena, eta horredanak irakaspen bezala baliotzi ez gain, hori, olako saio nazional eta jutiek eta nolabait ulertzik antolakunde nazional bat gehala ertainentzat o bereziki militante gaztientzako perspektiba hartzeko asko balio izan du. Manes Gurrutxaga, EHKSeko militantea eta ikasle abertzaleakeko militante hoia. 8. kongresua zerbait izan balima da aurrerapen kualitatiboa edo aurrerapen estrategiko bat. Nolabait gure garaitikan sortu zian eztabaida, kritikak eta bar, islatzeitun kongresu bat da. Hau da, zergatik alde batetikan nazionalismoak sortze zituen limitazio guztik albo batea guzteitulako, nazionalismoak lehen esteulako politika interklasista bat eta guztiz bideratuta nazio estatu bat sortzera, sozialismoa hola beti bigarren plano baten kokatuz eta inoiz iriste eztan etorkizun batera atzeratuz, eta aldiz estrategia sozialistara lotzeak edo komunismoa gure egiteak esan nahi duna langile klasearen beharrak eta langile klasearen interesak lehen lerron jartzea, eta gaurdanik burgesian kontrako politika bat itea, burgesia hori naiz eta euskalduna izan edo zein lekutakoa izan. Garrantzia nabarmena izan du, beraz, azken kongresuak. Ikasle antolakundearen aurrera bidea indartzetik harago, Euskal Herrian estrategia sozialistaren bideak jarraipena eta garapena izan dezan belaunaldi berrietan.
Haseratik aipatu dugu 8. kongresua 7. kongresuan erabaki zenaren ondorio bat izan dela. Azkenean, 7. kongresu hartan Errainu probintziarekin batera bide orri sozialista iraultzaile bat proposatu genuen Euskal Herrirako eta zehazki Euskal Herriko ikaslean gilentzako. Eta 8. kongresu honetan, prozesu honetan berretsi eta izen aldaketarekin jarraipena eman diogu edo koherentzia eman diogu hartutako erabaki horri. Zentzu horretan ere aipatzea, Errainu aurkeztu zena eta 7. kongresuak hasiera eman ziola, hasiera batean ildo sozialista izan zen, baina mugimendu sozialistaren sorrerari, eta azken 7 urte hauetan mugimendu sozialista garapen bat izan duela, eta antolakunde ezberdinen agerpenarekin eta proposamen ezberdinen agerpenarekin, eta orain 8. kongresuan mugimendu sozialistari hasiera eman zion antolakunde horrek ekin zion bideari koherentzia ematen dion izen bat hartu duela. Ustut Jonek zioenaren ari ere garrantzitsua dela, nola aipatzea Errainu ponentzia eraman zuen aurrera belaunaldi batek zeinak bizi izan zuen ezkerra abertzalearen estrategia aldaketa bat, zeinak bizi izan zuen ezkerra abertzaleak integrazio eta erreformismoarako bide horria hartzaren momentua eta nola horrek bultzatu zituen hausnarketara eta hausnarketak nola eraman zituen, Jonek aipatu duen estrategia sozialista hori hartzera eta nola erabaki horren ondorio, belaunaldi horren hausnarketaren katebegi bat den 8. kongresu hau ere. Ustut ere, mugimendu sozialista aipatu duzu, iak ematen diola hasiera nolabait mugimendu sozialistari, estrategia sozialista horrekin, eta uste dut garrantzitsua dela aipatzea, nola mugimendu sozialistak aurrera egiten duen eta edatzen doan urteetan zehar, egin zuzen ere, hasierako urte horietan proposatu zituen tesi eta irakurketetan asmatu zuelako. Egin zuzen ere asmatu zuelako garaian manejatzen zituen tesiekin, tesi horiek ziren batik bat krisiaren teoriaren inguruan ematen zirenak eta proletarizazio prozesuaren tesiak hartu zuen indarra garai horretan, izan ere COVID-aren pandemia katalizatu zuelako aurretik zetorren krisi testu inguru eta prozesu bat, eta nola horrek ere eragin zuen proletarizazio prozesu hori edo proletarizazio hori aipatzen zuen gazte batzuek gizarte mailan ikustera. Orduan hor garrantzitsua hori nola pandemia katalizatu zuen prozesu bat zeinak eman zion bigentzia garai horretan plazaratu genituen tesiei, eta nola bigentzia tesi horiei bakarrik ez, baizik eta tesi horiekin gaitasun mobilizatorio bat erakutsi zen, GKS-ek aurrera eraman zituen kanpaina ezberdinetan, eta nola gaitasun mobilizatorio horrek erakutsi zuen erreformismoarekin eta estatuaren integrazioarekin hautsi zuen belaunaldi batek hartutako bide horri iraultzaileak bigentzia eta gaurkotasuna zeukala, hau da, ez zela utopian edo ameskerian geratzen zen belaunaldi baten zoroa bide hori baizik eta gaurkotasuna eta eraginkortasuna erakusteko prest zegoen mugimendu politiko bat sortzen ari zela. Ikasle antolakundea onaino iritsi baldin bada, aurretik egindako jardunari esker izan da. Urrunetik datorren borroka da. Nola ikusten dituzte egungo militanteek aurreko urteak? Esan leik 8. kongresuen esanakoen berreste gala, batetik ikusteu belaunaldi gaztenen artien kontzientzi sozialista edatzen jarraitu berra dakeula, aldeketa eremu gehienetara iristeko gure proiektu politikue, izen koiunturako irakurketa egokiekin, tresna egokiek ibiliaz horretarako, eta esku hartze o interbentzio onak edo proposamen onak plazarauta, eta bestetik belaunaldi haustura hortan sakontzen jarraitzea okigula uste deu, oindala urte batzuk intzan bezala erreformismoekin hautsi eta estrategia iraultzaile bati ekarpena egiten jarraitzeko gure kasuen hezkuntza eremuen ite deula ekarpen hori. Gero bestetik egongo zan, gure helburuek lortzeko ezinbesteko edan elementua dala militantzi ereduena, lehen aipaudan Errainu ponentzia ere hori da bere euskarri garrantzitsuenetako bat, militantzi eredu konprometitu bat eta disiplinau bat, eta zentzu hortan ikuste du disiplina eta konpromisun oinarritutako lan militante desinteres haueala gure jardun politikoen oinarri eta hola izeten jarraitu berdula. Mobilizatzeko gaitasunaz gain, azpimarratzeko iruditzen zaitere garai horretan ezitzen hasi zen militantzia eredua, inzuzen ere oraindik sortze prozesuan zegoen mugimendu baten militantzia eredua aktibatzen ari zen, eta
militantzia eredu hori uste dut ere izan zela, garai horretan eraban ziren mobilizazioak eta irakurketak aurrera ateratzeko oinarrietako bat izan ere militante konprometitu eta desinteresatu asko bildu ziren asmo zintzoenarekin estrategia sozialistaren baitan haien ekarpena egin nahian, eta esan nuke hori, 3 elementu hauek izan zirela mugimendu sozialistaren edatze prozesua hasteko eta gaur egunera iristeko elementu garrantzitsuenak. Lehenagotik ere aipatu da nola haustura garaian militantziaren baitan formakuntzari garrantzia emate zaion, emateelako eztabaida batzuk zeinak behartzen militantzie tesi politiko egingo batzun ingurun irakurtzea eta abar, eta guk nola konpromiso eta disipline ulertze egiteun konbentzimendu mailekin ulertuta, ez da oso bran ezati gaur aurkoz ere formakuntzari ere bere biziko garrantzia ematen jarraitze dula, esan bezala gure militantzia eredua horrek oinarritzen duelako, hau da militante konprometitu eta disiplina hauen eguneroko lan desinteresa hori da gure jardun politikoe aurrera eraman alizateko bermea. Ander Goiatxe, EHKS-ko bozeramailea eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Gogoan dut 7. kongresu hori, oso kongresu intensoa izan zen, benetan importantea, eta nik uste, niri gutxienez, eta seguru ere garai hartako militante guztioi, asko markatu gintuela, kongresu harrek zeukan nola egiteko trascendentzia politikoak, ez? Ezen izan ikasantolakundearen kongresu soil bat, baizik eta ikasantolakundetik harago, ez, garrantzia politiko izugarria zuen kongresu bat izan zen, eta horrek, adierazpena izan zuen, adibidez, kongresu horren parte hartze mailan, ez? Ni hori izen naiz, izugarrizko parte hartzea izan zuen kongresu bat izan zela, eztabaida nazional asko eman genituen, eztabaida nazional horietan jende pila batek parte hartu zuen, izugarrizko, ez dakit, importantzia ematen zitzaion bertan ateratzen zen tesi, ideia bakoitzari, horietako bakoitza zeuzkan ondorioei, eta batez ere, nolabait estrategia, ez, sozialista erabiltzaile baten nolabaiteko bozeto bat osatzeari, kasu honetan hezkuntza esparruan, ez? Kongresu horrek amaiera izan zuen Berrizarren egin genuen ekitaldi batean. Ekitaldi horretan, ikasantolakundeak, ez? Egin zuen, ez? Euskal Estatu Sozialistaren nolabaiteko apustu bat, eta orokorran, ez? Erreferente sozialista erabiltzaile bat, edo estrategia sozialista erabiltzaile bat osatzearen beharraren nolabaiteko aldarrikapen bat, ez? Mugimendu sozialista, beraz, aurreko urteetan garatzen zioan borondate iraultzailearen antolakuntzarako apustua da. Iaren 7. kongresua igarota, urrengo otsailean, 2019an, sortu zen Gazte Koordinadora Sozialista, gazte problematikari erantzuteko antolakunde sozialista. Urrengo urtean, Itaiak ere antolakunde izaera hartu zuen, emakumearen auzia lantzeko. Erraki, Gedar Langile Kazeta, Ekida Arte Ekimen Sozialista, guztiek izan dute sorrera eta garapena urte horietatik gaurdaino. Orduko ikasle antolakundea horren guztiaren ernamuina izan zen. Behin errainu bukatuta eta aurkeztuta antolakundearentzako izan zen nolabait, azken urte horietan testu inguruak nahastuta edo umezur utzita gintza politikoki zegoen belaunaldi bati gorputz edo norantzat ematea izan zen errainu, eta hori izan zen antolakundearentzako aurrera pausunari bat, izan ere antolakundea sartu zen eztabaida maila oso altuetan, eztabaida hauek albidetu zuten militantziaren kualifikazio garatuago bat ematea, eta estrategia zehatz eta errealitateari lotua zegoen estrategia landu bat aurkeztu alizatea, zeinak hainbestelan eskatu zuen, ezen bertan parte hartu zuen militantziak prozesutik atera zen, konpromesu maila handiago batekin proiektuarekin, da realki sinetsita bide egokian hasiko zela antolakundea, eta nola orduan tresna politiko eta organizatiboak bazeuen funtzionatzen hasteko eta lurreratzeko kongresu batean adostu zen ponentzia hori Euskal Herriko ezigune ezberdinetan. Hala ere, aipatu beharra dago hausturak
bai militantziaren apaltze bat edo ikasle mugimenduaren geldotze bat ekarri zuela, 2014-2017 urteen artean berpiztu zen ikasle borroka masiboiekin alderatuz. Baina hau alde batetik aurrera pauso estrategiko bat ematen denean beti gertatzen den zerbait dela maigaineratu beharko genuke. Horren adibide argia da iaren sorreran, 80ko hamarkadaren amaieran, nola ikusten dugun iaren sorreren eskutik ikasle koordinadoren apaltze bat, eta hau aurrera pauso estrategiko baten emaitza izan zen, eta fruituak eman zituen aurrera pauso estrategiko batena. Baina zentzu horretan, garai horretan izan zen bezala, hemen ere hildo sozialista iraultzaile bat zehazteak eta, hildo sozialista iraultzaile batean lerratzeak ekarri zuen benetan borroka berriak eta, borroka berriak eta proposamen garatuago bat aurrera eraman alizatea. Ikasle mugimenduan garaian sortu ziren, sortutako zatiketak eta tentsioako apaltzea gainditu zela, garaian sortu ziren tresna batzuekin, horretara etorri zela UIB, horretara etorri zirela horrelako proposamenak, eta nola ikusi den proposamen eta tresna horiek funtzionatu dutela, izan ere estrategia sozialistak sortu zuen mugimendua Euskal Herriko panorama politikoan normalizatu ala, nola garaian sortu ziren tresna horiek funtzionatzen jarraitzen duten, eta nola ja errainun hartu zen estrategia aldaketaren erabaki horrek lehenengo momentu batean geldotze hori egarri bazuen ere jendeari behartu ziolako, politikoki erabakitzera non militatu nahi zuen o non mobilizatu nahi zuen, gerora ekarri duen hori baino asko aberasgarriagoa izan den abagune politiko bat, non antolakundeak eta borroka berriak piztu diren. Eta horren adibidea garaian sortu zen UIB eta gaur egun jarraitzen duena aktibitatea edukitzen Euskal Herriko kampusetan. Eta gaur gaurkoz autodefentsa sare bezala existitze ez dien arren, ikasle asanbla batzuk daudela ikastetxez ikastetxe, esandako borroka horiek gorpuzten dituztenak gaur gaurkoz. Hor, garapen bat ematea, hezkuntza ertaini, baina baita unibertsitateetan ere, nolabait, oindala 2 ikasturtetik edo, hezkuntza problematika erantzutiez gain, iatik hoiazetiken, problematika sozialagoei ere erantzun dion ezigunetan. Kasu hontan, testu inguruei erreparatze baldin badugu, problematika horiek hartzen formie da, fasismun gorakada bat ematen nahi dela gizartien eta reakzioen gorakada bat, eta horrek bere forma konkretu hartzeitu ezigunetan ere, eta horren aurkako borrokak martxan jarri ditugu azken ikasturtetan. Adibidez, Iruñako 2 ikastetxetan ideia matxistak zabaltze zituen 2 irakasle ikastetxetik bidaltze lortu genuen ikasleen presioen bitartez, eta bai Leioan eta bai Gasteizeko kampusetan mezu, zaire sozialetatik mezu arrazistak eta baita klasetan ere mezu arrazista txista orokorrin, ideologi reakzionaio horrekin bat itezeben, irakasle batzuk ere bidaltzeko gai izen da ikaslerie presio mekanismo diferentien bidez, izan mobilizazioek antolauta eta bar. Eta zentzu horretan ere aipagarria da azken bi urteetan Palestinako egoeraren harira bai bigarren hezkuntzan eta bai unibertsitateetan aurrera eraman diren mobilizazio eta ekimen guztiak. Horren adibide dira duela pare bat urte unibertsitatetan egin ziren akanpadak, Iruñerriko zenbait ikastetxetan egin ziren itxialdiak eta deitu diren 11 mobilizazio eta kontzentrazio, eta horren adibide nabarmenena aurtengo urriaren 2an Euskal Herri osoan deitu zen ikasle greba, zeinetan milaka ikaslek parte hartu zuten. Perspektiban atzea behiratuta ikusi ezakeguna inor gutxik aurre ikusi zezakeen garapen aukiula mugimendu sozialistak, eta bere garaien ezker abertzaleko jendeak behin da berez errepikatze zigun nola 2 egun aguantatuko genitun edo gure mugimenduak etzeukan etorkizunik, gaur dela eguna non esan dezakegun argita garbi mugimendu sozialistak espazio edo eremu politiko iraultzaile bat irekitzea lortuun eta oraindik ere garapenen dagoen. Hau da, bere garaen eduki genitun intuiziok norabide egokin zeudela bideratuta eta oraindik ere garapenerako aukera handia euskala mugimendu sozialistak.
Belaunaldi berrien konpromiso militantea eta aurrerapen politikoak egiteko grina izan ziren hausturak gidatu zuten indarrak. Eta indar horrekin egin zuten aurrera hurrengo urteetan. Kongresu, 8. kongresu honetan, errainun ireki zen bide horretan berresteaz gain eta estrategia sozialista berrian berresteaz gain, mugimendu sozialistara nolabait ofizialki batu gara izan ere, errainu egin zenean mugimendu sozialista oraindik ez zegoelako ez delako existitzen. Eta mugimendu sozialistara batzearekin bat, erabaki dugu ere antolakundeari izena aldatzea, ulertuta gure jardunari koherentzia nobe egokitzen den izen bat dela Euskal Herriko ikasle antolakunde sozialistarena. Izan ere izen honek alde batetik gure izaera sozialista iraultzailea jartzen du agerian, horrekin esan nahi duguna da, aipatuan estrategia sozialistan berresten garela eta ulertzen dugula estrategia sozialista hori dela, errealki ikasle langilearen problematika gainditzeko bide horrietan orantza. Eta bestetik izenarekin ere aipatu nahiko genukena da Euskal Herria dela gure jardun eremua eta Euskal Herriaren nazio zapalkuntza egoerari erantzuna ematen diogula ere bide horri sozialista horrekin. Hain zuzen ere, ulertzen dugu bide horri horrek egiten diola aurre ikasle langileari zapalkuntzak erreproduzitzen diarduen sistemari osotasunean eta hori behin iraulita edo gaindituta ikasle langilearen intereserako gizarte eta hezkuntza bat proposatzen duen estrategia bat da. Argi utzi nahi deu, inundik inoa ez gala antolakunde berri bat, antolakunde bat bere helburuek, printzipio politikoek eta militantziek definitze beste gauza batzun artien, eta uste deu aurreko ziklotako helburu, printzipio eta militantzi ereduen jarraipena dala guria. Beraz, hau antolakundien beste etapa bat gehiago da nola baita esatearren. Batetik, helburuei dagokionez ikasle langileon interesan defentsan eta Euskal Herriaren gaineko zapalkuntzaren aurkako borrokan berrestegea, eta bestetik, printzipio politikoei dagokionez, proiektu politiko iraultzailera batzea izen da gure antolakundik urteetan mantendu duen printzipio politikoa, eta azken urteetan indeun bezala, iraultza sozialistan norabidin lanin jarraituko dugu. Nik aipatu nahiko nuke, ikasle antolakunde honetan, beti bere jardun aurrera eraman duen militantziak hartu ditu dela antolakundearen gaineko erabakiak, historia luzea dauka antolakundeak, eta historia horretan zehar, antolakundea aurrera eman duten militanteen hausnarketen ondorio izan da batzuetan, Euskal Herrian zeuden beste proiektu politiko batzuekiko atxikipena eta horien eskutik lan egin izana, baina beti ere antolakundeak nolabait autonomia bat mantenduta proiektu politiko horren antolakundeekiko, eta nola gaur egun aurrera ematen dugun militanteok garai haietan erabaki horiek hartzen zituzten bezala hartu dugun gaur egun izena aldatzeko erabakia, eta gure referente politiko gisa mugimendu sozialista o EHKS hartzearen erabakia ulertzen baitugu horren eskutik beteko ditugula gure helburuak hoberen. Eta ez dela guk lehenengo aldiz egiten dugun zerbait, baizik eta antolakundearen historian antolakunde aurrera eman duten militantek urtero edo une oro egin behar izan duten ariketa bat izan dela, izan ere hori. Ariketa bat izan behar du militantziarentzako antolakundearen helburuak errepasatzea eta helburu horiek betetzeko aldik eta bide horri egokiena hartzea. Orduan ez dugu antolakunde berririk sortu eta ez dugu antolakunderik baitu batzuk sinetsi nahi duten bezala. Gu bakarrik gara gaur egun eta azken urteetan antolakunde aurrera eraman dugun militanteak eta zintzoki hartu du tarte bat pentsatzeko antolakundearen egin beharretan eta aurrera begirako urratsetan eta kongresu honen ondorioak dira gure hausnarketen eta erabakien ondorio. Eta antolakunde baten izena aldatzeko zilegitasuna norbaitek baldin badu, antolakunde horretako militantzia dela.
gaur-gaurkoz sortu zenetik militantzia iraultzaile eta borrokalariaren gotorleku izan den antolakundeari jarraipena ematea dagokigu eta zentzorretan gaur egun aurkezten zaigun testu inguruari aurre egiteko bitarteko ezberdinak garatzea dagokigu. Gure egin beharra da gaur-gaurkoz errealitatera unerkera arrazional bat eginez, alde batetik gazteen artean eta orokorrean gizartean orokorrean ematen ari den goraka erreakzionarioen edo ideia erreakzionarioen zabalpenari hezkuntzatik ere aurre egitea eta ikaslean gion interesen defentsarako agente bat eta ikaslean gion interesak defendatuko dituen antolakunde bat izaten asmatu behar dugu eta bide horretan antolatzen eta borrokatzen jarraitu behar dugu. Maribi Ugarteburu, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Bueno, nik azken ideia bezala edo bai esango nuke, bai lehen, bai orain eta bai beti gazteriaren bizi gogo emanzipatzailea eta mundua aldatzeko grina eta onura kolektiboaren alde denbora eta energia emateko eskuzabaltasun hori hor egon direla eta hor daudela, ez? Ia beti minorian, hori bai, ze claro, individualismoa aipatzen da gaur egun, bai eske ez da gaur egungo gauza. Norbereko ikeria ez da atzo goizean asmatu, ez? Baina, bueno, lehen, orain, da gero ere, garaibakoitzean erabakitzen duten gixan, ikasleen eta oroar gazteen ekarpena, eske denok behar dugu, eta beharko dugu. Hau dena aldatzia, posible dela eta beharrezkoa dela ikusteko. Eta batez ere esnatzeko. Bueno, nik uste dut, ikasle abertzaleaken militatu dugun militanteon nolabaiteko irizpide nagusi bat izan du dela urte guzti hauetan zehar, borondate iraultzailea eta konpromiso iraultzailea, ikasle antolakundearen konpromiso iraultzailea mantentzea, eta nik uste horrek markatu duela, azkeneko marka dauetan ikasle abertzaleakek izan duen progresio edo bilakara guztia eta noski, egin berri duten kongresu berri hau, Horritzen naiz, 2010an adibidez jartzen baldin badugu abia puntua, nola borondate iraultzaile hori, kontestu gogor batean, represio ziklo baten ondoren, ezkerra abertzaleak, bide horri reformista eta autonomista hartzen zuen momentu batean, nola kapaz izan ziren, ikasle antolakundearen bidez, borondate iraultzaile hori mantentzeko, bizirik mantentzeko, ia desagertze hartzegoen antolakunde bat, borondate iraultzaile horretatik tiraka berriz ere osatzen joateko, gorpuzteko, unibertsitateetan Bologna prozesuaren ondoren berriz ere indar berritzeko, pixkanaka, konpromiso iraultzaile horrek suposatzen zituen erabakiak hartzen joateko, bigune prozesuan hasiera batean, gerora ezkerra abertzalearen eztabaida prozesu guztien baitan, eta ikasle antolakundean nik uste heldutasun nabarmena erakutsi duela, urte guzti hauetan, benetan, dagokion momentuan, dagokion erabakiak hartzeko, Eta uste dut, batez ere, zerbait aldarrikatu edo zerbait maigainan jarri behar baldin badugu, dela ikasle antolakundeak izan duen nolabaiteko koherentzia, koherentzia gari batean, konpromiso iraultzaile horrek suportzen zuen herri mugimenduaren antolakunde hori antolatzeko, konpromisoa gerora, referente iraultzaile baten, existentzia egonez gero, bide horri horretara askribitzeko, bigune prozesuan gertatu zen bezala, gerora abian prozesuan, Ernairen kongresu prozesu guzti horretan, iaren kongresuan, pixkanaka, konpromiso iraultzaile horri, eta sozialismo iraultzailearen nolabaiteko borondate estrategikoari gorputza emateko, gerora ere mugimendu sozialistaren sorraren baitan, ikasle abertzaleakek izan zuen, indar referentzia eta pisu guztia ere gauzatzeko, eta momentu honetan, Euskal Herriko ikasle antolakunde sozialistak ere, momentuko irizpide eta bete behar iraultzaileari egiten dion nolabaiteko koherentzia ariketa hori nolabait mahai gainean jartzeko, Orduan, nik zentzu horretan uste dut
ikasle antolakundeko generazio berriek zerbait mantendu behar baldin badute iraultzarekiko konpromiso hori dela, hori da nik uste ikasle abertzaleaken historia guztia markatu den elementuetako bat, ni konfidantza guztia dut etorkizuneko generazioak ere horretara txikituko direla eta besterik gabe, animo eta babes osoa ematea militantzia guztiari, lanean jarraitzeko, borronkan jarraitzeko eta bere bidea egiteko. Ikasle antolakunde sozialistak, orain, izen berriz, aurreko hamarkada osoan garatutako bideari jarraitzen dio. Indar berriz eta handiagoz, garaira eta erronka berrietara egokituta. 8. kongresu prozesuek hilabetetako lana suposa egu, eta esan lan hori oso positiboki baloratze deu iazetik. Militantzi osoek estrategi sozialista berria onartu eta barnera hau izan du, eztabaidak eman die, eta datorren zikloko helburu taktikoek zehaztu diteudan onartien besteak beste, eta gaina gai izen geha kanpora behirako jardunere mantentzeko, eta horrek bigarren lauileko hau gogoz hartzeko balio izan digu. Beraz, militantzie formatzeko balio izan du, eta motivazio zeltzeko etapa berri honi, eta zentzu hortan esan, gure base sozialan hartin ere harrera ona eukidula gure proposamenak. Beste alde batetik kritikak egon badira, kritikak sektore oso zehatz baten partetik etorri dira, eta eztabaida arrazionala guztiz alboratu duten kritikak izan dira, eta horren aurrean, azpimarragarria da kongresua aurkeztu zenetik eta alde batetik edo bestetik itxi ahal izan diren kritika hauen aurrean militantziak hasiera-hasieratik erakutsi duen ausardia, konbentzimendua eta determinazioa. Infantilizaziotik eta irrazionaltasunetik etorritako kritika gehiengoa izan badira ere, uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea, behin kongresuaren itxiera ekitaldia eginta gero, Euskal Herriko 11 txokotan aurkezpenak eta egitarauak egin ditugula, eta hor beti agertu garela prest gure proposamena eztabaidatzeko eta aurkezteko. Alegia, guk ez daukagula arazorik kritika arrazionalekin. Izan ere, interesatzen zaizkigu kritika arrazionalak, zintzoki uste baitugu guk daukagun proposamen real bat dela, proposamen egoki bat dela, ikasle langile ororentzako. Eta ikasle langile orok interesa izan alduen neurrian gu prest gaude, bazaltzeko eta eztabaidatzeko, zergatik den proposamena propos bat, zergatik emango lioken atera bidea bizi ditugun zapalkuntzei eta har. Orduan, iaren historian uste dut erakutsi izan dela nola borondate iraultzaile zintzo batek lekua badaukan ez den erreformismoan. Alegia, baden zintzoki eta konpromesuz iraultzaren autuarekin hausnartzera bultzatuta izan den jendea eta gazteria eta hortik abiatatutako hausnarketek eta harrek sortu dutela edo erditu dutela proposamen hau eta proposamen honetaz ziur gaudela eta ziur gauden enean eta demostratu nahi dugun enean gaurkotasuna eta eraginkortasuna daukala, eztabaida arrazionala ongi etorria eta beharrezkoa. Egiaz, gure proiektuan sinesten badugu eta honekin aurrera jarraitu nahi badugu. Geroak zer ekarriko duen ezin jakin. Guk, saio honetan, orain arteko historia kontatu nahi izan dugu. Hainbat belaunalditako kideen testigantzak, oroitzapenak eta pentsamenduak bildu nahi izan ditugu, historia horri zentzua emateko. Borrokak, militantziak, grinak gidatutako historia bat. Geroak, dena den, gizarte kapitalistan, miseria eta zapalkuntzen areagotzea ekarriko duela dirudi. Horretaz ohartu eta aurrera egin nahi izan zutenen historia kontatu nahi izan dugu. Belaunaldiz belaunaldi, garaiari eta egoerari egokituz, borrokak iraun dezan. Hau da saio honen amaiera, azken kapituloa, baino etorriko dira berriak. 100 militante ari dira egunero idazten borrokaren hurrengo kapituloak. Miseriak eta zapalkuntzek irauten duten bitartean, iraun beharko du borrokak. Borrokak iraun dezan. Ikasle antolakunde baten historia. Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta.